48. Ariketan, daukagu berriro Ander, egin behar duela lapikokoa eta 45 minutu neurtu behar dituela. Eta horretarako bakarri dituela 2 metxa. Metxa bakoitzak ordu bat behar du guztiz erretzeko. Baina abiadura irregularrean erratzen dira, hau da, ez dago jakiterik nundan, hemen kokatuta nundik, nundan erdia edo ordu laurden bat, edo ordu erdi edo. Eta hala ere, biak erabiliz lortu dau kronometratzea 45 minutu. Bueno, zelan egin dau. Bueno, osoa erretzen tarten badau ordu bat, baten bat alde bietatik pizten badugu, azten da erretzen, ametik joango da pizkat astirotxo eta ametik harino igual, baina amaitzerakoan hau, ziur ordu erdi pasa daiela. Orduan, ametik azten bada, erretzen, eta ametik beste ritmo baten, eta momentu baten amaitzen danean, justu hemen pasa dira ordu erdi. Ordu erdi pasada. Hemen daukagu 0,5 ordu pasa direla. Oda, 30 minutu. Onaino. Aldi berean pizten badugu bigarrena, hau da A, hau da B. B pizten badugu ere, lehenengoak piztu dugunean, bigarrena pizten badugu, duko dugu, beste hau, egongo da erreta, egongo da erretzen, eta erreko da, onaino, erdiraino, hortik, eta ordu erdi pasada. Beraz, momentu horretan, ametik ona, geratzen dira berriro, beste 30 minutu. Orduan, orain, pizten badugu beste ametik, jongo da erretzen, eta tardako dau, amaitzen zati hau, 15 minutu. Beraz, 30 minutu, gehi 15 minutu, 45 minutu.